Osasungarria kirola. Guk asko atsegin dugu kirolean aritzea. Eta ikustea ere, bai? Joan den hilean, porrotx eta marimototx saskibaloian nola aritzen ziren ikusi genuen. Eta pasa diren hilabeteetan, Euskal Herriko badia koloretsua ikusi dugu. Aupa gure neskamutil arraunlariak! Ene, zenbat kolore euskal kirolak eta euskal taldek. Saskibaloia, arrauna, txirrindularitza, eskopila eta denetarik. Zuek zein talde duzue gustuko? Eta zein kirol? Bidali argazkia eta guztion artean. Kolorez betetako argazkia eta taldea osatuko dugu. Hori da Irrien Lagunek klubean, yapi! Dori kolorea, Pili! Ai! Parra! Haze kolore kolpea!